eta itxi da eguna, horik eta behin eskerrak eman, atxiliko aldunei, artekariei, egunetan egiten ari behin lanari esker, lanari lanari gati. Eta bueno, gaur dit uste dut, aukera badaukagula. Zoragarria dago, aldaketa posible egiteko gau, eta nik uste dut momentua dela etapa berri bat irizitzeko, garai berri bat bide emateko, eta berdinek, berdina egiten, jarraitu ez dezaten, ba gaur autua hain zuzen ere EH Bildu da, beraz nik uste dut aukera badaukagula gaur aldaketa hori posible. Yes.